Gaur, hemen Donostiako berritzegunean egon gara, goizo zua lanian adimen gaitasun handiko ikasleak direlata. Baina guk eskatu dugu, lotura bat egitea, adimen gaitasun handien inguruko ikasleen erantzuna nola antelatu eta zela lotu dugu hori gaitasun digitalarekin? Bueno, gaitasun digitalak aldundu egiten gaitu, ez da? Eta nik planteatu dudana da, norberak bere ikasketa ingurune pertsonala edo personal learning environment indarra handiko elementu bat dela, pertsona guztientzat, irakasle guztientzat, eta nola ez gaitasun handia duten ikasleentzat. Kontatu duzu, Jose? Osa, nire proposamena izan da, hemen ikusi dezakegunez, Trujillok aipatzen duen bidetik, erronka bat planteatu diet, eta erronka horri erantzuteko tresna batzuk eman, ezta? Blog bat ireki dugu, Twitterreko hashtag bat, Facebooken ere talde bat jarriko dugu martxan, baina importantena da norbera aldunduta sentitzea. Eta bakoitzak bere ikasteko moduaz ohartuta, ikaslei ere lagundu diezaieke ikasteko modu hori erabiltzen. Denon artean, ole edo deitu diodan hori, ezta? Erakunde likido edo iaia gaseos oso bat gara, eta erakunde horretan gure ole antorratu dezakegu elementu hauekin informatuta egoteko, gure artean komunikatzeko, eta batez ere bakoitzak sortzen dituen eduki txikitsu horiek partekatzeko. Guzti horrekin daukagun arazoari irtera emateko, pixka bat bisibilidadea eta komunikazioa lortu gaitasun handien inguruan lan egiten duen jenteari, hori bai, identitate bat sortuz, eta bueno, segurtasunez, inor pixka bat agirian gelditu gabe, edo arazo pertsonala, arazo gehiago sortu gabe. Hori guzti hori, adimenen gaitasun handien saio honetan, presaka eta korrika ibili garen momentuan. Ba, haize, kuriosu izan da, ipintzen duzu hashtag, Twitterren hashtag altas kapazidades intelektuales, eta hainbat berri, material, hainbat gauza aurkitzen dugu. Eta ipintzen dugu hashtag adimen gaitasun handiak, eta oraindik oso gutxi dago. Baina erronka izango da, hori elikatzea, sarean, konektatzea, ona etorri dira interesa daukaten pertsonek, nahi dago esan, prest egongo direla zerbait egiteko, edo bentsat gure helburua behori izango da, ez bakarrik goixa pasatzia. Claro, hemendik aurrera elkarrekin lana egitea, ez? Claro, lortu duguna izan da, lau ordu hauetan presentzialki egoteaz gain, lau tuit jarri ditugu hashtag horrekin, baina asuntua da informalki ere eta formaltasun honetatik at guk posibilia dugu komunikazioa mantentzea eta bakoitzak egiten duen topatzen duen informazio interesgarria edo sortzen duen elementu txiki batekin partekatu eta beste ontza eta berazgarri izatea. Osea, digital jaldun izatea, ez bakarrik Zuberoko euskara praktikatzeko, baizik eta elkarrekin informazioa partekatzeko. Bueno, ederra, tresna ederra eta potentea pentsatzen dut gaur ezabaldu dugula hemen, eta eskerrik asko, Josi, zu guri bide honetan laguntzeagatik. Bueno, venga, eskerrik asko, aurrera, hori da. Venga, aio.